Kaixo egunon ikasleok, gaur ikusiko ditugu ekuazio linealen sistemak, grafikoki. Hemen ikusten dugunez, ekuazio linealen sistema bat da hau, zeren eta daukagu isa eta i aldagaiak, eta gainera lineala da, zeren eta hemen goian agertzen diren berretzaia dira bat. Bai? Lehenengo mailako ekuazio bat delako hau eta haure lehenengo mailako ekuazioa delako. Bai? Isa eta i aldagaiak ditugunez, izango dugu grafikoan bi dimentsiotan marrastuko dugu. Ekuazio lineal hauek. Bai? Orduan, egin behar dugun lehenengo gauza beti da, askatu i balioa. Pasatzen badugu isa bestaldera, izango dugu bi i, berdin, bost, kenisa. Eta hemen, hau biderkatzen dagoenez, bestaldera jarriko dugu zatitzen. Bost, kenisa, zati, bi. Bai? Kasu honetan, bigarren kasuan, gauza bera. I banandu behar dugu, orduan, pasako dugu bi isa bestaldera, minus isa berdin, minus bi isa, bai? Eta orain, minus bat, bera pasako dugu zatitzen, minus bi isa, zati, minus bat, bai? Eta bukatzeko, minus zati minus plus, i berdin, bi isa. Beraz, i daukagu isaren funtzioan. Orain egin behar duguna da balio taulatxo bat. Bakoitzarentzat, lehenengoarentzat egingo dugu balio taula bat. Bai? Eta hartuko ditugu 3 puntu nahi ditugunak, adibidez. Bueno, hemen jartzen duenez zati bi, hartuko ditugu, biko distantziara dauden balioak hemen izan, bai? Adibidez hartuko dugu balore adibidez 0, bi, eta lau adibidez. Bai? Ordezkatuko dugu, bosken 0, bos, zati bi, ba 2,5 adibidez. Bos ken bi iru, zati bi, 1,5. Eta bukatzeko lau, bosken lau bat, zati bi, 0,5. Bigarren kasuan, beste taulatxo bat egingo dugu. Eta hemen erreza da hartuko ditugu 3 balore, adibidez 0, bat eta bi, adibidez 0, bat eta bi. Har daitezke ere negatiboak, baina hartuko dugu adibidez positiboa bakarrik. Bi bider 0, 0, bi bider bat, bi, eta izan ordezkatzen badugu bi bider bi, lau. Bai? Ikusten dugune, daukagu adierazpen algebraikoa, balio taula, eta horren egingo dugu grafikotxoa. I beti dago ordenatuen ardatzan, eta isa, abstiza ardatzean. Bai? Jarriko ditugu hemen baloreak, bat, bi, iru, eta lau. Eta hemen bat, bi, iru, eta lau. Bueno, kokatuko ditugu puntuak. 0, 2,5. 0, isa 0, i 2,5. Bai? Bi, x bi, i 1,5. X bi, i 1,5. Eta isa lau, 0,5. Orduan hemen agertzen da zuzen bat. Gutxi gora bera ikuste zute zuzena horrela dela. Bai? Horrek esan nahi du
ekuazio lineal bat, lineala zuzen bat, lineala zuzen bat, bakarrik, bai? Bigarren ekuazio linealaren grafikoa, 0, 0, hemen, bat, bi, eiza bat, ibi, eta bukatzeko bi lau. Bueno, suposatzen da, egiten badezute zehatzago, baina bueno, ikusten da, ekuazio sistema honen soluzioa izango dela bi zuzenak elkartzen diren puntua. Kasu honetan, elkartzen dira iza bat, ibi puntuan. Bai? Hau da, edo bat, bi parametro duna, bai? Hau da, esan nahi du, ekuazio linealen sistema honen soluzioa izango dela iza bat, ibi, bai? Ordezkatzen badezut hemen bat gehi bi bider bi da bost, eta bi bider bat da bi, ken bi, 0. Bai? Beraz, bi zuzen hauek elkartzen diren puntua, edo gurutzatzen diren puntua izango da ekuazio linealen sistema honen soluzioa. Bai? Eta ikusten dugu, edo esaten da ere, sistema bateragarri determinatua dela. Determinatua esan nahi du soluzio bakarra duela. Hau da, gurutzatzen den puntu hori. Bai? Zer betatzen da honetan? Ba, egiten badezute koefizienten arteko zatidura, bat zati bi, ez da berdina bi zati minus bat koefizientea hemen, bai? Nola betetzen den hau da ez dela berdina, orduan, esan dezakegu bi zuzen hauek gurutzatu egiten direla edo sistema bateragarri determinatua dela, hau da, soluzio bakarra duela, bai? Bueno. Baldin badaukagu, adibidez, imaginatu horrelako zuzen bat, ekuazio lineal bat, barkatu, pues, hemen egiten badegu bat zati bi berdin bi zati lau, bai? Berdin bost zati hamar, betetzen da ikusten dezunez proportzio hauek, bai? Betetzen bada berdintza hau, bai? Hiruen artean, bat, bigarren zutabea eta hirugarrena, orduan, esan dezakegu dela sistema bateragarri indeterminatua edo infinitu soluzio dituela. Zer esan nahi du infinitu soluzio izatea? Ba, zuek marrasten badezure zuzen hau, bueno, lehen askatu dugu hemen bost keniza, bai, eta hemendik iberdin bost keniza zati bi, bai? Zuek marrasten badezute funtzio hau eta bekoa, askatu hemen lau iberdin amarken bi iza zati lau, barkatu, horrela, eta hemen askatu zi
amar, kenbi isa, zati lau, zuek marrazten badituzue bi zuzen hauek, bat bestearen gainean egongo da. Bai? Hemen ordezkatzen badizute, bi egingo dugu, Hiru. Ordezkatzen badizute adibidez 0 balioa hemen, bosken 0 da bost, zati bi koma bost. Lehen egin dugu, Bi bat. 0 bi koma bost hemen, bai? Ordezkatzen badizute bat balioa, bost ken bat da lau, zati bi. Ordezkatzen badizute bi, bost ken bi da iru, zati bi, bat koma bost. Hau da, bi denean da bat koma bost. Bai, iru denean, pues, bost ken iru da bi, zati bi, bat. Hau da, iru denean isa, ida bat. Iru bat, Orduan, egiten bazute zuzena, gutxi gora bera, ez dago ondo egina, baina, atera beharko litzateke horrelako zerbait, bale? Hemen gauza bera, ordezkatzen bazute adibidez 0 balioa, bi bider 0 da 0, amar, ken 0 amar, zati lau, bi koma bost. Puntu berdina. Ordezkatzen bazute bat balioa, bi bider bat da bat, debarkatu bi, amarken bi sortzi, zati lau bi. Betetzen da, zuzen berdina da. Bi ordezkatzen bazute, bi bider bi lau, amarken lau da sei, zati lau, sei zati lau da bat koma bost. Hau da, isa bidenean bat koma bost. Bai, ikusten dezute, zuzen berdina dela. Hau da, bi zuzen hauek, bata bestearen gainean dagoela. Hau da, ukitzen dira puntu guzti hauetan. Hau da, horregatik ditu infinitu soluzio. Edo sistema bateragarri indeterminatua dela. Hau da, indeterminatua esan nahi du infinitu soluzio dituela. Bat, baino gehiago dituela. Kasunetan, infinitu soluzio. Bai? Hori gerta daiteke ere bai. Eta gerta daiteke ere bai, bi zuzenak paraleloak izatea. Bai? Adibidez, kasu honetan, imaginatu hemen daukagula, ez dakit. Adibidez hemen, bi bat. Bai? Hau da, egiten badezute bat zati bi, eta egiten dizute gero, bi zati lau. Bai? Zutabek hartu, bai? Arrazoi hauek. Hemen ikusten da, proportzioa betetzen dela da bat bider lau da lau eta bi bider bi da lau. Bai? Baina, hirugarrenarekin ez bada betetzen, hau da, lehenengo biak betetzen baina hirugarrenarekin ez, hau da, bi bider bi da lau, baina lau bider bost da hogei, ez da betetzen, orduan, hemen ikusten da, esan dezakegu, sistema, batera ezina dela. Sistema batera ezina dela esan nahi du ekuazio linealen sistema honek soluziorik ez duela. Soluziorik ez du. Ekuazio sistema honek, bai? Eta grafikoki aterako zaizkigu bi zuzen paralelo. Bai? Zuek egiten badezute hemen bat, bi, hiru, lau, bai? Zuzen hau, esan dugu lehen bezala, 0 denean bi koma bost, bat denean isa bosken bat da lau eta zati bi da bi, birekin bosken bi da iru zati bi bat koma bost, iru denean bosken iru da bi zati bi da bat, ateratzen da horrelako zuzen bat, bale? Gutxi gora bera. Bigarrenarekin egiten badugu, bai? Askatzen badezute Y-koa, ateratzen da,
bi ken bestaldera bi isa, eta lau hau zatituz, zati lau. Bale? Bueno, pues egiten badezute zuzen hauen adierazpen grafikoa, adibidez, hartzen badezute 0 bat, bi bider 0 da 0, bi ken 0, bi zati lau, 0,5. Isa denean 0 i 0,5. Isa bat denean, bi bider bat da bi, bi ken bi da 0, zati lau, 0. Hau da, bat denean da 0. Vale. Bi denean isa, bi bider bi da lau, bi ken lau da minus bi, zati lau minus 0,5. Hemen dago minus bat, beraz minus 0,5. Isa bi denean, i da minus 0,5. Bai? Ikusten dezut, eta iru denen adibidez, pues, minus bi bider iru da minus 6, bi ken 6 da minus lau, zati lau, minus bat. Orduan, aterako da zuzen bat, aurrekoarekiko paraleloak. Bai? Paraleloak gira. Bai? Kasu honetan gerta daiteke ere bai, Paraleloak izatea, edo soluziorik ez duela ekuazio sistema honek, linearen sistema honek, edo sistema batera ezina dela. Bai? Bau da, jakin behar dezutena, ekuazio linealen sistemei buruz grafikoki adierazteko.